zer egiten duten txanda honetan. Orain bai adostasuna eman du Txiki Larrañaga, gogoratu Korta gaur lehorrean dela. Bandera txoa bera, abiatu dira beraz launtzia. Lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Urkirola, hirugarren kaletik Santander, laugarren kaletik Zierbena. Eta hemen, bi arraun elkarteek onartu dute Euskal Telebistaren mikrofonoa barnean izatea. Bai Zierbenakoek eta baita Urkirolakekoek. Hemen ditu Gurbinetik Oriotarra. Favorito nagusiak bigarren txanda hori begira. Hor da Txiki Larrañaga, patroi lanetan ga. Kortaren aginduak jarraituz noski. Ez dakit, Kortak egindun jokaera izan du da, kiloan alde hori jokatu du, ez? Baina ez dakit, ez da Txikiri ezerrekentzeagatik, asko ezagutzen dut eta mutila jatorra eta oso makoa da. Baina ez dakit, barruan bera egotea, ikusiri ze gertatu den erlitzake hober izango, ez? Baleiteke beha jendea idunguzia aterazteko habilidade gehiago izatea, ez? Eta ikusiri bestea ze denbo egin duten, denan beharra izango dute, Inolako zalantzarik gabe. Baina Korta maisu da, berak hartu du erabakia, eta erantzukizuna ere berak du. Responsabilidadea berea da, harta ez dauka inoi errui botzerik, ez? Baina ez gauzak oso gaizki jarri dituzte hauentzako, Benetan, ez da txantxetako lana izango Oriotarrek hemen dutena. Jadani bigarren kaletik Urkirolak piti bat atzeraturik, eta laugarren kaletik Zierbena gogorrari da baita ere, Jose Luis Erkitzia. Zierbenare ordoa besteakin parekaturik. Hori aurreratu da utzi bat eta besteak parean dira. Beste hirua Urki pitxarren bat atxezio, baino ez. Ikusten da hori jo bere estropa degitea jomer dutela, eta beste hiruan artean egongo da leia pixka bat, ez? Tanda honek duen berezitasuna beste hiru horietan egongo da. Hemen ditugu Oriotarrak Hurbiletik, Urkirolak, bigarren kaletik, Santander, hirugarren kaletik, laugarren kaletik, Zierbena. Txiki Larrañaga bere mutilak animatu. Gaur daukak benetako lana moten. Enmano. Erlojuz kontrako saioa, nik behintzat, hor utzi barruan ez duke jaekin nahi izango, bai San Pedrok eta bai Donibanek lehen txandan eginiko denbora zoragarri hori. Ez dakit arraulaia jakingo dute, lehen hori atxatu dugu, baina nik uste dut hobe izango litzakela ez aitzatzia, ez? Berak balin badaki patroia, hori barruan jaso eta duten guzia ateraztea bere mutila honena, ez? Denbora, behin eta berriro ari gehazaten, baina izugarria egin dute, Hemen ditugu helikoteroko irudiak, teknika gure lagun beraz, ea amaieren arte horrela den, hori ikusten duzuelen kaletik, hemen Hurbiletik Oriotarra. Hirugarren eta laugarren kaletik, batetik Kantabriaren ordezkaritza, Santandergoen utzia, eta hor da Zierbena baita ere, eman eta eman, Bikuñaren agindutara. Eulegio Jonobak entrenatze ditu mutila, aurten ere bat gehiago lortu dute barruan sartzea, ez? Klasifikatorien ondorenean jendeak atxatu zuen, gauza arraroa bezala eta bar, ez? Arraro ez da, zertaz hemen daudenak urte guztian entrenamentuan ondorenean daude. Ikusi berda, talde bakotxak urtean hasieran bere programa egiten du, orduan, hauek ukatu ziren Euskadiko txapelketara jotea, prestakuntzuna hobeago egiteko, eta batzuk helburu batzu dituzte, eta besteak. Horiek mobilik eta ez dute zer egin aurten, eta bere prestakuntza guztia kontxarako egin dute, eta barruan daude, ez? Eta meritoa dute, inolako zalantzarik gabe. Hemen burua zartzea, ez da ez txantxetako kontua, ikusi zenbat utzi ditu diren kanpoan, eta batzuk mina hundiz gainera, hor da Santurtzi, hor da baita ere Kostape bera, hor da Kaiku. Zumaia bera, esate bateako historikoak, beren izena hemen zerrendan urte asko uki dutena, egia da, krisisaldi bat pasatzen nahi direla, berrikuntzak barruan jende aldetik, eta beste urte batien izango da, ez? Eta hemen Oriotarrak, 4 minutu eta 35 segundu orain, lanak hasi dituzten ezkeroztik. Luzer honen erdian gutxi gora bera, ez? Eta Zierbena nahiko motore ikusten.
Eulogio Genovak egindako lan aipatu duzu, eta ez lan makala mutila hauek egin dutena. Aurre arrunt dikoste. Seriek eskatuz. Hortxe da Bikuña, esperientzia handiko patroia da. Estriborrera begiratu eta benga, ekin! Ziarrea begiratu eta ekitu, Esperientzia handia du Bikuña, ez du nahi bere gizonek konzentrazioa galtzea, arrazoia du gainera. Horre ez da ezer egiten alderantzi albota begira jutia hori da, palada bato beste utzeitea, ez orduan hor, ziur aurrekoan zorbaldari begira hor jun behar da bat egina, ez? Patroia hor dago bastarreta begiratzeko. Hemen da Txiki Larrañaga eta hor dira Oriotarrak. Zer pentsatuko du momentu honetan Jose Luis Korta? Hortxe izango da bere utzitxoan, kronometroa behin eta berriz begiratuz. Nik uste dut askazala jaten egongo dela, ez? Nervioak neiko kanpora aterata. Baina, ikusiko dugu. Talde ona da, erakutsi du demoraldian zehar hor dagola, eta ikusiko dugu. Hor da burruka beraz. Oriotarrak aurretik, nik uste dute poliki pozizioak badoa zela finkatzen, Santander pitin bat atzera dugu, hortxe dira baita ere Urkikoak. Urkikoak ere palka txiki batekin atera dira. Leiteke seguratu nahian. Hemen barruan ez du ematen behar denik, kanpoan agian haizeak inolatu txikin batzu daude. Baina, hemen ezin da txantxe